Iepa, Carmele, aspaldiko. Hombre, Jon, ze kontatzen du? Ze, nolatan herrian? Mentxe mote, beti izaten duken kargon bat obeste imerra eta hemen txeta, etorrenak irrati jentzunez, eta esantxek, 25. urte hurrena ospatzen ditela. Bai, eta... nik ez ausaitut, bai. Aspaldi, ella bola alkarren kontra ezertan egin, eta herriki dela matzuk martxen iba jarberteki, bai, talde bat repatuko aldu gaztiakin. Bai, bai, holako saltzaten normali animatzen gata, zeo zein gogo. Serio esaten duk? Bai, bai. Ba, prepatze altzazte, ingo jau, zerbait txukun xamarra o zer? Egon, egon, hartu bertzute betera nuk. Ja, ja, prepa jai. Zailak ama iruan, eguerrek ama bitan, hortxe dake guzita oi hartzingo plazan. Gaztia jo betera nuai, binetorri animatzea. Sirikatuaz dator, gure mutikun.